Gonna love you more than anything you've heard about. Gonna love you more than any day or any night, because we're together, gonna love you more. Thank you. Bonjour. Thank you. Hello. Do you speak English? Yes, I do. Yeah, Sure. great. It's been amazing. I really loved it. Well, thank you. Thank Really you. loved it. Yeah. Where are you from? I'm from the States. I'm from Kansas, Wichita, Kansas. And what about you? I'm from the Basque Country. Basque. Beraz, Euskalduna zuzara. Noski, zari zara zu euskaraz? Ikasi nuen, espaldiko, Zuk euskara ikasi zen Amerikar bat, Parisen, Bai. jazza jotzen areto batean, euskalduna? Bai. Horrela da bizitza, Esiri nahi ez zurekin? Bai, noski, badakizu. Esan, zer egin dut zuen Parisen, Ikaragarria da. Zurekin egon, zu bezalako jendea ezagutu. Askotan, Euskal Herrian joan nintzen, eta nire platerra gustukoena, nire gustukoena platerra marbitako aratun. Marmitako gustatzen zaizu. Hala. Orduan, horregatik ikasi duzu euskaraz? Oso simplea da, oso simplea da arrazoiak eta, horrela bizitzea. Ez ustizu galdetu, zein ez zure izena? Ronnie Lin. Bai. Eta zurea? Ni Pello naiz, Pello reparaz, Pello. Pello? Bai. Itxoin. Zer zu? Oi, Pello, lugale nauketa, inan izan Irun izan eta gero, iraun izan eta gero bai. Oi, Pello, irun diateta, inan izan Aztaka izan eta gero, aztaka izan eta gero bai. Roni, mira. Hulala. Hau ez dut sekula aztuko. Izan da, benetan, ikaragarri izan da. Unkituta. Erabat unkituta. Bai. Ez benetan. Eskerik asko, Abesti hau, Bai. nik, enuen nire kutxunenen artean. Bai. Orain bai. Bai. Benetan, Bai. Gonbidatu zaitzak zerbait jatera, orain? Denbora duzu? Bai, noski. Zurekin bai. Eskerrik asko, Hau pazu, bazen. Gozen, bai. Ikusten duzu hori? Bai. Mira, jode zagun pixka bat. Bai. Hortxe, apa, bum, bum. Falafel bat? Bai, eta zu? Zer marura? Bai. Nik ez du bezala jango dut. Roniren ahotsak nigan sortu duen unkidura gainetik kendu ezinek, Lemar auzora eraman nau abeslari Amerikar euskaldunak. Han, juduen auzoa esaten dioten horretan, falafel bat hartuko dugu. Aspaldi etorri zinen, estatu batuetatik, Europara. Bai. Talka handia izan zen, kultura asko ezberdinak dira. Bai, Espainian txikitan nengoen, Madriden, Alcalá de Henares, precisamente. Alcalá de Henaresen bizi izan zinen, txikitan? Bai, 4 urte. 4 urte? Bai. Zergatik etorri zinen? Jazz musika jokatzeko, Jazz musika jotzeko etorri zinen Parisera. Bai. Ze hizkuntza dakizkizu? Italiano, nire hizkuntza noski inglesez, frantzez, gaztelaniaz, euskaraz pixka bat horrela. Nahiko txo, Euskaraz maila polita duzu. Ederra da zu bezalako bat euskaraz. Benetan, zure ustez? Oso ederra da, bai.
Bueno, jango dugu postrea? Bai. Bai? Hortxe? Hortxe. Tengo du? Zer da hau? Ez dakizu ez? Nik ez da. Postre bat, Postrea, azukre bat da, postrea, baina, pero ez dakit no... Berdin du, barura. Bai. Handa, listo. Bai. Ez?